Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi zuetariko bakoitzari. Aurrera doa, gutun zuria, gure gutun zuria, esan dezakegu beinon ezkero. Gaur hementxe sortzaileak mai inguruan ikusten dituzue. Danele Zarri Ugarte, Beatriz Txibite, Erik Ditxarri eta Beñat Sarasola ditugu gurekin gaur. Sormena eta ikerketa izan ohi ditu aztergai Ditxarrik eta horixe izango da ari gidarien arteko bat. Txibite ekialdeko kulturetako artean da, aritua eta horrez gainera aditua. Zarri Ugarte arte munduko botere harremanak, arrakasta eta hutsa ere bai, izaten ditu irudi publikoarekin batera askotan gogoetarako gai. Azala erre esate baterako eta ezagutzen duzuen azken novela horretan, arte munduan kokatzen du bereziki arreta gainera. Eta nola ez, Beñat Sarasola dugu hemen, mai inguru eder hau osatzen idazle, ikertzaile, eta horrez gainera editorea, ez da? Eta gaur geure gidaria ere bai. Besterik ezin esan dezakegu hau, hitzordu aparta da euskal idazleak, zenbait arte garaikidera nola hurbiltzen diren ezagutzeko, ez da? Gogoratu gero, ostean zazpiretan gainera sinadurak eskaintzen ere egongo direla, hori eguneroko moduan saloi literarioan izango da. Beraz, guzti hoi izan zaitezte ongi etorri eta nola ez hitza zeuena da. Txalo sartuko ditugu. Bueno, eskerrik asko, udanek esan bezala niri egokitu zait gaur saioa bideratzea. Eta, bueno, laburki 3 bloke handitan banatu dugu hizketaldi hau. Esan bezala gai nagusia beti literatura eta arte garaikideen arteko harreman horiek izango dira, eta lehenengo bloke handia hitz batekin laburbiltzeko irudiaz arituko gara, irudiaz, bai literaturan, bai arte garaikidean. Bigarren bloke handian hitza, bere zabaltasun handienean, eta azkeneko blokean 3. botereaz arituko gara. Eta, bueno, gero, hortik beste ari batzuk ere ateratzen badira, helduko diegu, baina 3 bloke horietan banatu dugu hizketaldia. Hala ere, hasteko galdera batekin hasi nahi nuen, bakoitzari labur erantzutekoa, arte garaikidea eta literaturan arteko harreman horren inguruan, askotan esaten da, arte garaikideak joera izan duela asko zabaltzekoa, ez da? Disiplinak zabaltzekoa, arte eder klasikoietatik, bai lenguaietan, bai formetan, bai materialetan geroz eta zabalagoa eta izan da, arte garaikidea itxi arte ez, orduan hitz egiten dugu arte visualez, arte eszenikoez, eta bar eta bat. Eta horren lehenengo galdera egin nahi nizuena izango litzateke, hain justu espansio edo edapen horren barruan, literatura nola ikusten duzuen. Horren barruan ikusten duzuen, hortik kanpo edo nola moldatu, nola ikusten duzuen arte garaikidearen testu inguru horretan, nahi berimo duzu Bea, zu hasi? Ni zalantzarik gabe arte garaikidearen barruan ikusten dut. Batez ere, agian mendebaldean ez da inbeste, baina ekialdean artea eta literatura beti elkarrekin joan izan dira, ez? Eta nire kasuan, nire kasu pertsonalean, batzuetan ez dut hainbeste idazten, eta kolasak egiten edo marrazten egiten dut, ez? Espresioa da, eta artea hori da, espresioa. Beraz, elkarrekin ikusten ditut, eta gero eta gehiago mix media edo arte guztien elkartasuna ikusten dugu erakusketetan eta liburuetan, eta, bueno, edo non. Erik? Bai, uste dut, literaturak arte garaikidearekin duen harreman polimorfikoa joan etorria bezala ulertzen alda, ez? Zure galdera da, nola sartzen da literatura arte garaikidean. Eta nik galdera honi beste bat gehituko nioke, galdetuz nola sartzen da arte garaikidea literaturan. Beraz, zure lehen galderari erantzuteko definizioak edo terminologiak entxeatu nintzen, noen hori sakontzen bizkat. Eta hor agertzen dira definizio batzuk edo hitz batzuk edo termino batzuk. Lehena da literatura erakutsia. Bigarrena da literatura kontestuala eta hirugarrena da liburutik kanpo literatura. Eta uste dut liburua ez dela helburu bakarra, ez? Eta
gero eta gehiago leratzen garela, nahi duzu, testutik paratestura, edo opus operatun batetik moduz operandi batera. Bai? Beraz, hitz handiak dira, baina gero prestatu nuen nik paper batzuk, eta orduan aintzinean badut paper bat, eta beraz pentsatu nuen, hasten banaiz paper horiek irakurtzen gaizki pasatuko da mintzaldi hori, hitzaldi hori, beraz pentsatu nuen, hor, aintzinean izariko ditut, eta gero agian nik eskultura bat eginen dut. Beraz, aintzinean ditudan paperekin eskultura bat izanen da, eta pilotak eginen ditut aintzinean ditudan paperekin, eta beraz, pilota haiek izango dira gaur, hemen, Azkuna zentroan, arratsaldeko 6etan, enuntziatu ditudan testuak, eta bilakatuko dira nahi baduzu eskultura bat. Eta hor, uste dut plantatu duzun gaian izango garela. Nola leratzen da testu batetik eskultura batera, adibidez. Danele? Bai, nik ikusten dudan moduan arte garaikidean txertatuago dago literaturan arte garaikidea baino. Iruditzen zait literaturaren barruan badaudela zubi batzuk eta badaudela autore batzuk egiten dutela lan gehiago edo esperimentazioaren bidetik, baina beste alde batetik ikusten du baita ere oso egitura zurrun bat, oso tradizio luzea daukana eta bereari eusten dion, eta igual arte garaikidearekiko harremana ideia batzuk txertatzen direlako edo referentzia batzuk agertzen direlako ikusten da, baina ez benetan moduetan edo objektuan bertan txertatuz arte garaikidearen moduak. Eta horrela ikusten dut. Oraindik korronte bat, pixka bat, nahiko novelak dira, ez egizer da, eta nik uste hori oso bizirik dagoela oraindik ere. Literatura ipatut, eta esan nahi nuen literatura zentzu tradizional horretan, ez nolabait Erikek esaten zuen hori, jaialdi hau bertan ez da literatura jaialdi bat, letren. Eta nik uste esanguratxo dela hori, ez nolabait literaturatik haratago dagoen hitzezko espresio horretaz ari gera, ez? Orduan, bai, bueno, hori, intuizio hori literatura zentzu tradizionalean artean edo ze kokapen izango lukeen, ez? Bueno, hori behin hasita, bigarren gaiari heltzeko bizkat gehiago nahi genuen igual irudiaz eta hitz egin, ez? Irudia izan da arte bisualetan bereziki oso baliabide garrantzitsua edo historian zehar lantzeko, baina badira idazle asko ere azkeneko urteetan, baita ere irudiak eta txertatzen dituztenak, artxiboak eta hemen jaialdian eta ipatu izan dira horietako batzuk, Sebald esate baterako, baina Erikek ere baditu bere lanetan horren adibideak, ez? Horren nola ikusten duzuen irudia eta testuaren arteko harreman hori, nebelin baduzu beha zukasi? Baina ni Txinara joango naiz berriro ere, eta orain Tang dinastiara joango gara. Tang dinastia da, nik uste dut orain dela 1000 urte Txinan egon zen dinastia, eta hango poetek edo hango artistek jadan hasten zituzten irudia eta testua. Eta niretzako hori da txinatar hizkuntzak daukan poterea, ez? Karakter batean edo piktograma batean, bai irudia, bai esanahia, bai soinua, bai forma, dena sartzen da karakter horretan edo piktograma horretan. Picassok esan oizun, bera Txinan jaio izan bazen, bera etzela pintorea izango, kaligrafoa baizik. Kaligrafian abstraktismoa edo arte abstraktoa, baina forma eta poesia dena sartzen da karakter bakar batean. Eta alde berean, Ming dinastian, beraz, 500 urte geroago, literati artistak edo literati idazleak, ez ziren ez idazleak ez artistak, bai irudia, bai poesia lantzen zuten batera. Eta han hasi nintzen, Pekinen hasi nintzen olerkiak idazten, beraz hori da nire hezkuntza intelektuala, ez? Eta horrexegatik,
bai irudiak egiten ditut, kolasen moduan edo tinta txina moduan, bai olerkiak idazten dut aldi berean. Niretzako batera joaten dira, esan nahi berbera daukate eta bata bestea laguntzen dute. Zuk esan dako gauzatek, gogorak hartzen digu, ez, ze markotan egiten ditugun eztabaida hauek askotan, ez? Eta da, mendebaldeko marko honetan, non gauzak, ez, normalean, orain arte tradizioan ere oso banatuak ikusi ditugun, ez? Baina, agian beste begirada batetik, beste... Bai, beno, eta hitzan pentsatzen baldin badugu batzuetan, eta nire ustez kultura guztietan, euskaldunan baita ere, hitza soinuarekin joan egon da bertsolaritzan edo abestietan, eta olerkiak beti kantatuak izan dira. Beraz, zergatik ezberdintzen dugu soinua irudiaz, ez? Niretzako irudia, soinua, dena bada sentsazioa eta espresatzeko modu bat. Darele? Bai. Nik orain dela azkenengo hilabeteetan asko pentsatu dut horri buruz hitza eta irudiaren uztarketari buruz egin nuelako ikastaro bat album ilustratuak sortzeko eta gero gainera orain lankide ditu dalako ilustratzaile bat eta komikilari bat. Eta askotan eduki dugu eztabaida hori, ilustratzaile da Ainara Azpiazu, Aspi, eta berak esaten zidan idazleekin lan egin duenean, askotan idazleek bidaltzen diotela testu itxi bat eta testua kontatzen duela dena, eta irudia eta testua uztartzen diren lanetan testuaren funtzioa da bat, eta irudiaren da bestea, orduan zenbat aldiz entzun dugun, ez izatea redundantea eta irudiak ez kontatzea hitza kontatzen duen hori bera. Eta hor, eta komikilaria da Joseba Larratxe, eta berak ere bai, nola gidoilariekin eta zerrelako hartu emanak edo eduki dituzten, eta beraiekin egin ditu lan txiki batzuk, eta uste dut hor, ni batez ere idazle bezala identifikatzen ez, gero egin dezaket nire etxean, odena dalalako irudiren bat, baina nolabait arte edo konsideratuko nukena ni beti hitzaren bitartez egin dut, baina bai ikusi dut hor, eta agian gidoilariek badukate ikuspegi hau garbiago, edo antzerkilariek, nola zure sorman mekanismo horiek edo beti ez dira gauzatzen hitzen bidez. Beste pertsona batekin da beste disiplina bateko pertsona batekin lan egiten duzunean, zuen sormen prozesua, zure sormena esan dezagun, dago hasierako eztabaida hortan, edo kontatuko dugu historia, egingo dugu hau bata bestea. Eta gero benetan jarriko dituzun hitzak dira behar direnak historioak aurrera egin dezan, baina aurreko hori guztia geratzen da ezkutuan, esan dezagun. Eta uste dut, literatura, esan den, narratiba bakarrek idatzi dugunok, ez gaudela bat erudituta, horrekin ze beti dena testu guztia aprobetxatu nahi duzu, eta batzuetan igual, zure sormenaren parte bat geratuko da itzalpean. Eta gauza horiek ibilitut batez ere hori, pixka bat irudi eta testu uztartzen duten disiplinak badaudelako, ez? Liburu ilustratuak, komikiak eta abarrak, eta komikilarien kasuan, komikilari askok marraztu eta gidoia egiten dute, baina liburu ilustratuen munduan oso ohikoa da norbaitek idaztea eta beste pertsonak ilustrazioak egitea. Eta gainera azken urteetan esango nuke euskal literaturaren testu inguruan ere areagotu egin direla proiektu ilustratuak, ez? Bueno, azkenekoan zu Tupust proiektuan ere parte hartu duzu, ez? Bai, hor Josebarekin egin dut lan, eta hor baita ere, hor komiki 6 horreko komiki bat egin genuen, eta nik baneukan ideia bat, bion artean komentatu genuen, giroa, ni benetan sentitzen dut bion lan bat dela. Ez zen izan nik gidoia bidali eta berak irudiak egin, ze ez litzateke posible izango, elkarlan hori gabe. Erik, zuk zure lanetako batean, Afterbanskin, poemak, testuak daude alde batetik eta bestetik irudiak. Baina, ustez, nahiko esanguratsua dela lan horretan, irudiak ez dutela inolaz ere testua irudikatzen, esan dezagun, ez? Hau da, bere baitan badutela bakoitzak bere funtzioa, nabali maduzu liburuari buruz hitz egin? Bai, Afterbanksi liburua New Yorken idatzi nuen, eta lehen kontatu nizun bezala ez, pentsatu nuen New Yorkera jotea eta narazio bat idazteko. Eta egon nintzen New Yorken, ene narazioa idatzi duz, eta gero pentsatu nuen, ez nintzen bate pozik idatzitakoarekin. Eta pentsatu nuen, beste formatu batera leratuko naiz. Eta idatzi nuen naraziotik, kendu dut narazio hori, eta aztarnak bilatu nituen,
eta After Banksy diren hitzak, poesiak, narazioaren aztarnak dira. Eta gero narazio hori ere nuen. Ere nuen zergaitik, ja pentsatuz, ja mundu honetan narazioa bilakatu dela, nahi baduzu, eregea, eta guk idazten dugunok beti narazioaren itzaldean idazten dugu, Eta orduan, anglosaxoi mundu honetan badela dikotomi bakar bat, idazle batentzat edo narazio fikziozkoaren alde zira, edo idazten duzu mundu honetan, edo narazio ez fikziozkoan. Baina bada ere naraziotik kanpo zerbait, Eta orduan, hori, baina hori esaten duzuna, lotzeko pixka bat gehiago ideia honekin, esaldia eta irudia. Eta etorri zitzaidan burura, Jacques Rancièren erreferentzia, frantzes filosofiak. Idatzi zuen, esaldi irudia, esaldi irudia, beraz, parataxa handia konzeptuan sartzen da, Eta uste dut, gaur egun sartu garela mundu berri batean, nun bizibilitatea dela eregea. Eta parataxa handia honetan ezpurutasuna eta askotarikotasuna nagusitzen da. Eta beraz, leratzeak ugariak dira, irudia hitzean, hitzak irudietan, eta parataxak arte montaketarekin eta eranaien moldatzeekin lotura estuak ditu, beraz. Arte garaikidean nagusitu den instalazioaren praktikak lotura horiek ondo erakusten dizkigu, montaketa, dinamika, montaia, montadura, muntatzea eta materialtasunen moldatzeak eta askotariko esanaiak esaldi irudian sartzen dira. Zuk, adibidez, zure lanetan, montaketa aipatu duzu, eta montaia adibidez, zinearen baliabide nagusienetakoa da, baina arte garaikidean ere txertatzen da beste modu batean. Zure testu askok susmoa dut, baita ere, zuk montaketa nolabait erabiltzen duzula, Hau da, idatzi dituzun, lehen esan duzu moduan, idatzi dituzun testu batzuk hartu, rekortatu, moldatu, beste batzuekin gurutzatu, Horrela lan egiten duzu, edo... Bai, hori pizka bat, nire idazkera konzeptuala da, badut ideia bat, eta ideia da idazkeraren aria edo bidea, Eta beraz, bukatzeko honekin zentan, uste dut interesgarria dela hori, beraz, iraultza estetika antimimetikoan hitzak eta irudiak eta formak lotuak dira, beraz, ados? Eta bukatzen dut honekin, gero pilota bat eginen dut, honekin. Beraz, eremu bakoitzak besteen etxean da, hori da, ideiarik nagusienetakoa, Esaldi irudian, esaldia ez da esaten ahaldena, frantzesez egiten da, le disible, Eta irudia ez da ikusten ahaldena, le visible, Esaldi irudia, esaldi eta irudien funtzioak eskontzen dira, hori da, Eta zubeak adibidez, lehen komentatzen zenean, gau ezaguntatzitz egiterakoan, ez duzula hain berezia ikusten irudia eta hitzaren arteko berizketa horretan, nolabait zuk lenguaia diferentetzat jotzen dituzula, baina ez duzula aurrez pentsatzen, orain idazten ari naiz, orain marrazten ari naiz, edo nola da zure kasuan prozesu hori? Niretzako irudia beste hizkuntza bat da, eta hizkuntza niretzako oso garrantzitsua da. Txinatarra ikasi dut, beraz, eta nire euskera mantentzen saiatzen naiz eta 12 urte kanpoan izan. Beraz, hizkuntza garrantzi handia dauka, hitzak, baina niretzako guztia irudiak dira. Beraz, idatzi nuen bigarren liburua Metro, badira pertsonen erretratuak. Etzi nuen nire kameratera eta norbaiten erretratua hartu, baina beren erretratuak hitzekin idazten nituen. Edo Bienale, liburuan, museo batean, Peggy Guggenheim museoan, Venetzian, egondako egonaldian, irudiekin neukan harremana hitzekin adierazi nuen. Beraz,
bata bestearekin hitz egiten dute, eta irudia, hitza, hizkuntza ezberdinak dira, ez? Ez dago... Eta hori, gero, jendaurrean erakusteko garaian, esan dut, adibidez, liburu moduan editorial baten bidez, edo hor mugak ikusi izan dituzu zure lan hori nola ateratzeko modua, batzutan gero, sormen prozesua bat da, baina gero horren argitaratzean, batzutan badaude muga batzuk, ez dakit? Bai, bueno, irudiak argitaratzea askoz garestiagoa da, beraz, duzura zitzo egiten bali badugu. Bai, niri asko gustatuko litzaidake adibidez, Metro liburuan, pertsonen argazkiak ere agertzea, edo Bienale liburuan marrazkien edo irudien edo eskulturen argazkiak ere agertzea. Ez da hain erraza, azken batean asko kostatzen delako. Baina Pekineko Kea liburuan adibidez, familiak argitaratua, badauzka nik egindako hainbat marrazki ere txertatuta, pixka bat Pekin nolakoa den, nire begietan nolakoa zen irudikatzen zuna, ez? Esan nahi duena da honekin, pixka bat gure formatuetan eta baita ere klasikoa, nolabait formatu klasikoetan oraindik daude ezarriak, bai argitaletxeak, bai segurazki instituzioak eta bar, eta hori batzutan ere muga izaten dela sortzaile batentzat hortik harago nahi baldin badu joan, ez? Bai, baina bestaldetik badaku sare sozialak eta Instagram, eta nire Instagramean sartzen baldin bazarete ez dezute hitzik aurkituko, gehien bat irudiak dira eta kolasak, eta niretzako kolasetan ere poesia sartzen da, ez dakit, poesia niretzako aldaketaren momentua da, ez? Zerbait bere estatua uzten duenean eta bere norbanakoa uzten duenean. Eta aldaketa hori ere irudian erakusten dut. Beraz, nire ustez orain sare sozialak ere errazten gaituzte adierazteko beste gauza batzuk, agian museoak edo argitaletxeak zinten egin. Gero hitzen gu pixka bat baita ere museoez, argitaletxeez eta bar. Bigarren blokera pasako gara, pixkat hitza, eta hitza zentzu zabalean esaten genuen, hitza eta hitzarekin lotuta teoria edo, ez? Komentatzen genuen lehen, nola arte garaikidean objektuatik harago ere, hitzak, teoriak eta oso garrantzitsuak izaten diren askotan, ez? Eta alderantziz esango nuke agian ere, literatura garaikidean ere, badagoela joera bat, teoria, saiakera, txertatzekoa. Zakit, Danelezuk nola ikusten duzun harreman hau? Bai, leheno egual esan nahi nuke, lehenengo galdera hori egin duguzunean, literatura eta arteak eta bata beste, eta esan zurruntasuna aipatu dut, eta uste dut liburua, zer ulertzen dugun liburutza, eta liburua zer den hor daukagula, agian bataia batez, eta justu beste liburuak ez, baina Pekineko Kea bai badaukat, eta badaudela irudi batzuk, eta justura gaina Pamiela izan da agian batzuetan beste argitaletxe batzuk ere bai, baina Pamielak egin ditu apustu batzuk beste liburu berezi batzuen alde edo, hor Erikena ere bai hor dago, eta Ixi Arrozazen Beltzuria zetorkidan burura, edo Jose Anton Artzerena, edo Isturitzetik Tolosan Barru. Eta hori aipatu nuen, liburuarek zurruntasun hori ero, badagoela baitere objektuan bertan, ez? Gero igual hitzak eta nola kombinatze ditugun irudiekin, soinuekin eta barrekin ez dagoela hori egiten da eta kito, baina gero hori nola materia bihurtu, hor badaukagula zera bat. Eta kasi aiztu zait galdetu didazuna. Baina, diskurtsoa literaturan. Gure lagun bat orain dela gutxi publikatu liburu bat, eta liburuan oso digresio eta oso diskurtso gutxi dago, baina tokatu izan elkarrezketa bat egitea. Miren Amuriza da, Basa Eleberria publikatu du, eta nik esan nion, orain diskursua sortu. Duzu liburuari buruzko diskursua elkarrezketetan kontatzeko, ez? Orduan nik uste dut batetik badagoela hori, baita ere gero eta gehiago irakurtzen delako teoria, nik uste dut, eta gero eta teoria presenteago dago gure arlo askotako teoria, psikologiako izan daiteke, edo politikakoa edo beste gauza batzuetakoa, eta hori azkenean filtratu egiten da. Eta horregatik baitere lehengo pertsonak eta asko zerrexagoak zaizkigu, lehengo pertsonan hartu, eta hor botatzen duzu pertsonaiaren iritzia, ez nago esaten gaizki dagoenik, baina bai nabaritzen da asko ez daudela inbeste, ez dakit nola esan, erakusten duten edo, esaten duten liburu asko daude. Eta, ez dut ikusten ez txar, ez on bezala, baina nik uste dut hor joera nahiko nabarmen bat badagoela, baita ere hazi garelako,
nik uste dut askoz gehiago teorian eta pentsamenduan eta agian baita ere pentsamenduaren eta literaturaren arteko muga horiek eta fikzio ez fikzioaren arteko muga horiek gainditu litezke edo dena ez dago hain banatu, agian gure begirada super sailkatzaile hori da baita ere gatazkatsua edo horrek baita ere agian mugatzen dugu esan dezakeguna, o esan nahi duguna edo adierazten nahi duguna. Teoriaren kontu honekin ere, badago, Arthur Danto filosofo nahiko ezagunak esaten zuenez, artea nolabait filosofian bukatzen dela arte garaikidean, ez? Edo artea filosofia izaten bukatzen duela nolabait, ez? Erik, zuk nola ikusten duzu kontu hau, hitza, teoria eta artearen inguruko? Pentsatzen nuen, pizka bat, arte historioa liburu batekin egitea. Beraz, hartzen baduzu liburu bat, hartzen duzu mahai baten gainean, eta hasten zarelarik liburu hau margotzen, helduko zira mimetiz arloan, ez? Eta gero, liburua egiten baduzu, Picassok egiten zuen bezala, ez? Hartzen duzu kuadro bat, egiten duzu liburuaren dimentsioa, eta margotzen duzu liburu bat, ezari gabe barnean, eta hartzen duzu liburu bat, eta mozten duzu hori alde bat, eta kolatzen duzu margoaren gainean, eta hor, sartzen zira kubistek sortzen zituzten arloan, ez? Beraz, leratzen zara mimetiz honetatik dadaista mundura edo kubisten mundura. Gero, liburu hau hartzen duzu, adibidez, liburu hau hartzen dut, eta hartu dut nirea. Eta alderantziz ezariko duzu, eta kuadro batean ezariz, leratuko zira Duchampen ikuspuntura, ez? Zer da Duchampen lana? Duchampen lana da gauza bat hartzea eta transfiguratzea, ez? Eta beraz esaten du, bai, kadira hau artea da, alderantziz ezartzen du, eta Duchampen izenpetzea 180 gradu honetan dago, ez? Duchampen. Eta izari, hartu du, nola deitzen da hori, Lurinoa. Urinarioa, pixatokia esango nuke. Bai, pixatokia, urinoa gaian. Eta urinoa hori hartu zuen, ez du urinoa hori horrela ezari, alderantziz ezari zuen. Eta hor, Duchampen izenpetzea da, bai? Orain, Baldezari etoriko da, eta hartuko du Duchampen urinoar hori eta ereko du edo sakrifikatuko du, ez? Eta hor, eta gero sakrifikatua izan den puskekin untzi bat ezariko ditu, eta hor sartuko gira, nahi duzu, 1900 eta 1970 bai? Eta gero, hortik abiatzen gira eta gaur egun egiten dugun artera ailegatzen gira. Eta gaur egun ez da bakarik transfigurazio kontu bat. Uste dut, heldu garela momentu batean nun Danto aipatu zenuen lehenez, eta Dantok esaten zuen artearen bilakaera historikoa artearen filosofian kokatzen dela. Hori da Dantoren ikuspuntua edo burmuinan zuen puntua. Nik pentsatzen dut artearen bilakaera historikoa ez dela artearen filosofian. Artearen desagertzean, desmaterializazioan kokatzen dela. Eta hortik esaten genuen nolabait hitzaren garrantzia, ez? Hau da, azalpenen garrantzia, eta hori segurazki arti garaikidearen
erakusketetan eta ibilizadeten gehienok izan duzu inoiz esperientzia hori, ez? Azalpen beharra edo hitzen beharra, teoriaren beharra. Behazuk aipatzen zenuen, baita ere ez, azken boladan ikusten duzula geroz eta gehiago arte garaikideko erakusketetan eta hitzaren presentzia handiagoa edo nolabait, ez? Bai, eta era guztietako hitzak, ez bakarrik esanahia edo artearen esanahia den hitza, baina baita ere olerkiak edo bestelako esaldiak, adibidez Guggenheimera joaten baldin bazarete orain, Bilbon, uste dut Jenny Holzer dagoela, eta Jenny Holzer hori da, ez? Esaldi bat, argiekin, eta hori da artea, ez? Baina horrexagatik orain erakusketa guztiek badakate bai argia, bai bideoa, bai marrazkia, bai irudia, bai soinua, multisensorial edo horrelako zerbait. Beraz, ez dago, niretzako museoak gero eta gehiago era guztietako arteak txertatzen ari dira, eta hori badauzka esanai edo kausa ezberdinak. Alde batetatik jendeari esanaia edo sentimendua pasatzeko modu ezberdinak daude, eta bestaldetik IFLAX aldizkarian, arteari buruzko aldizkari batean, esaten zuten, orain museoek poesia haien erakusketan sartzen ari direla, zergatik eta poesia ez delako saltzen. Ez dago merkatuaren barruan. Beraz, badakigu arte plastikoak orain merkatua eta kapitalismoaren barruan badaudela, eta poesia badago kapitalismoaren kanpoan. Beraz, poesia erakusketetan sartzerakoan, ja balioa ematen ari diogu erakusketa horri. Batzutako balioa, ez? Baina nire ustez poesia gero eta kapitalizatuago dago eta gero eta gehiago saltzen da, batez ere poesia mota bat, nire aizpa hemen dago eta nik uste dut berak ez dula era honetako poesiarekin oso ondo eramaten, Rupi Kaur edo Instagramen saltzen diren poeta hauek. Baina bai, museoak arrazoi batengatik edo bestetatik ez dakit balioa emateko edo publikoaren arreta hartzeko edo gehiago saltzeko, bai hitza, bai irudia, bai soinua eta batez ere bideoa edo non jartzen ari dira. Rupik aurra aipatu duzu eta, bueno, egia da, sekulako fenomenoa izaten ari dela, eta baina okerrez banaiz, baita ere badu beste alderdi performer alderdia edo, bueno, errezitatzailearen alderdia, eta harrigarriki segurazki askorentzat arrakasta handia duena baita ere, ez? Bai, bueno, niri etza Rupik Kaur asko gustatzen, baina badaka arrakasta handia, beraz ezin dut asko kritikatu. Nire ustez bere pertsona salduzun lehenengoz, bere historio pertsonala. Eta horretik hasita edo horretik hori oinarri hartuta, bere poesia oso poesia pertsonala da, oso poesia simple agian autolaguntza bezalako esaldiekin. Irudia ere txertatzen du eta baita performantza ere, baina nik uste dut performantza geroago etorri zela, ez? Arrakasta izan ez gero, leku guztietatik deitu zuten, eta bere poesia irakurtzen du, bere argazkia eta bere historioa kontatzen du. Eta milaka lagun aurrean. Bai, milaka, eta, bueno, milioi segidori dauzka Instagramen, eta gehien saldu duen poeta da, orain dela, ezakit, 5 urte segitu. Uste dut Shakespeare baino hizkuntza gehiagoetan itzulia izan dela. Bueno, hitzaren honekin lotuta ere bai, uste dugu beste gai interesgarri bat izan daitekela hitza ekartzea euskerara ere bai. Hau da, hizkuntzak ere nola baldintzatzen duen kasu honetan letrezko arteak, literatura eta arte garaikidea, ez? Danele, zuk horren inguruan ez zer pentsatu izan duzu, ez? Bai, batez ere gure kontestuan edo kokatuta, bueno, literaturak eduki duelako pixu oso handi bat, gure hizkuntza beti dalako salbatzeko edo arriskuan dagoen hizkuntza bat, eta ni ez naiz, nik ikastolan ikasi dut, eta hori guztia, orduan nik igual arrisku hori ez nuen biziain beste, eta idazten jarri nintzenean, bai ikusten ditut muga batzuk edo nolabait ere soziologikoki nola hartzen den obra hori eta bata bestea, baina nik uste dut bai egon dela hor beti eztabaida bat edo, bueno, batetik, literaturak askoz
indar gehiago eduki duela, ze euskarak egiten gaitu euskaldun eta ondorioz literatura da euskara lantzen duena eta bar. Eta gero, kurioski, beste arte garai bateko arte bisualek eta arte oso abstraktuek eduki dute sekulako indarra euskal identitatea ardazteko, eta ikusten ditugu, baina, bueno, pieza oso abstraktuak dira gure simboloak. Bai, atzo hain justu, Xabier Gantzain zegoen hemen, eta bere zuloa liburuan ez, pixkat hortaz ari da, ez, indar simboliko izan zuten, bereziko teiza eta txigidak, ez? Bai, eta nola geratu den hori, eta nola geratu garen alde batetik arte oso establezitu horrekin, eta jende asko identifikatzen dena, gainera hori erreala da, eta gero literaturaren nolabait gaien tasun edo dena delako horrekin, eta horrek nik uste du baitere oztopoak ekar ditzazkela beste arte batzuekin edo benetako zubiak eta benetako komunikazioak egiteko. Eta bueno, niri bai iruditzitzen azken batean, behazuk lehen ipatzen zenuen zure hizkuntzak, zure buru barruan badaukasunez sortzerak orduan eragingo dizula hitzera biliala ez, baina bai, ez dela tontokeria bat hizkuntza batekin lan egiten duzula, eta are gehiago hizkuntza horrek pixu bat daukanean, hizkuntza horrek espalden badauka pixurik, ez du importa. Baina edo zure gorputzak espalden badauka pixurik, edo zure danagalakoak espalden badauka pixurik, aske zara hortik aske sortzeko, baina gure kasuan ipatzekoa iruditzitzen, eta baita ere nola arte garaikideak eta Oteiza eta Txillaren ostean belaunaldi batzuk joan dira, oso famatuak hemendik kanpo, eta hemen agian ez ditugunak beste ezagutu ez, eta hori bai iruditzitzen baita ere, aipagarria, zuloan Xabier Gantzaraineko gogo eta interesante batzuk egiten dituela iruditu zait. Zukerik, hizkuntzaren kontu honekin euskara bietara egiten duzu, frantsesez idazten duzu, sormena ere bai. Arte garaikidearekiko hizkuntzaren kontu hau nola bizi duzu edo? Ariturik gelitu nintzen, ez? Gaiten da, euskaraz gaiten da, hau bete hortz. Hau bete hortz. Jenta esaten da, ez? Hemen, hegoaldean, hizkuntzen arloetan badelako ofizialtasuna, ez? Eta beraz, ega pasatu behar dela, instituzioetan lan egiteko, eta bar. Eta errealitatean zer gertatzen da? Zer gertatzen da errealitatean? Joaten zira, ez dakit, instituzio famatu batera, arte garaikideko instituzio batera, eta hitz egiten duzu zuzendariarekin, eta esaten diozu, zu euskara bakizu? Eta hitzik ez. Ez daki hitz bat ere euskaraz. Eta ariturik gelditzen zira, ez? Zenolako kontradikzioa dagoen, ez? Hitz politikarien hitzetan eta errealitatearen hitzekin, ez? Ariturik gelditu nintzen, ariturik. Beraz, bai, bena beste mundu batera alderatzeko, ez? Zigor eskulturarekin egon nintzen behin, eta euskara kontu hori aipatu genuen, eta zigorek esan zidan, bai euskara, bai eskultoreak badu bere lenguaia, ez? Badu bere lenguaia, baina esan zidan, eskultoreak behar zuela euskara bere pentsaera osatzeko eta bere pentsaera osatzeko, hausnartzeko eta bere eskulturan ere buruan, aintzinetik buruan zuen euskara ikusten zen. Eta hori bizik interesgarria da. Sormenean, ze toki duen euskara geure egunerokotasunean noski, baina geure sortzeko maneretan, formetan, eta hor, uste dut hor dela gakoa, ez? Hori oso gauza oteizianoa da, bestetik, ez? Ez dakit oteiziana den edo, ez? Oteizak ere planteatzen zuen, ez? Nolabait hizkuntzaren bidez, eta hor bazegoela alako euskaltasunaren zera. Batean ezagutzen ditugun hizkuntza gure mugak dira, ez?
ezagutzen ditugun hizkuntza gure burmuina edo gure burua moldatzen dute eta estrukturatzen dute. Beraz, euskaraz hitz egiten baldin badugu, ikusteko modu bat akagu eta txinatarrez hitz egiten baldin baduzu, beste hitz egiteko, ez bakarrik hitz egiteko, baina pentsatzeko beste modu bat akazu. Berez, azken batean, gure hizkuntze, gure burua eta horren ondorioz gure sormena mugatzen dute edo... Eta izaiteko manera ere, Toronton egon nintzenean, eskalun batekin hitz egiten nuen, eta euskaraz ari ginen, eta Madriletik etorri zen batekin topatu genuen, eta hasi nintzen erdaraz, gaztelaniaz hitz egiten, eta ondoan nuen lagunak esan zidan, baina beste Erik bat zara. Ezkeia, language switching honek, eraginak ditu, zure izaiteko maneretan. Ez zara berdina, gaztelaniaz aritzen zarenean, eta euskaraz aritzen zarenean, edo frantsesez aritzen zarenean, edo inglesez, edo txinatarez, nik maleruzki ez dut txinatarez, Grezian egon naiz luzaz, eta Greziarez ere hitz egiten dut, beraz, Greziarez hitz egiten dudalarik ere beste norbait naiz. Eta horrek erakusten dizu zen olako eraginak duen hizkuntza batek zure izaiteko maneretan eta hitz egiteko maneretan eta sortzen duzunean, adibidez, euskarak niretzat da sumetasun bat eskatzen dizu, ez dakit zergaitik, sumeagoa naiz euskaraz hitz egiten dudalarik, ez dakit nondik etortzen den hori. Bai. Ez dakit, lurrarekiko hurbiltasuna. Bai, agian, bai. Bueno, horra dijoa denbora eta azkeneko blokean sartuko gara, gainera lotuta Erikek aipatu du, instituzioen kontu hau, eta lehen ere atera gai hori, ez, museoak, argitaletxeak, esan ezagun instituzioak zentzu zabalenean, nola eragiten duten, bai arte garaikidean, bai literaturan, Erikek aipatzen zidan nolabait ikusten zuela halako paralelismo bat edo museoen eta editorialen funtzioen artean, ez? Nire mazu azaldu pixka bat hori. Bai, badela noski filtro bat, ez? Nork ez du erezibitu argitaletxeetatik gutun bat gaiteko ez zuela onartzen zure proposamena, ez? Hor filtro bat da, ez? Interesgarria zen atzo aipatu zutena, ez? Ezkeia argitaletxe batean, eta bilatzen zaitut, eta Pamielan argitaratu duzu zure liburu ere, eta hortaz ari ziren bilduma zer zen, argitaletxe batean sartzen zarelarik, ze pisu dauka, ez, argitaletxe honek, ez? Bai, Carlos Fonseca aipatzen zuen, beretza garrantzitsua zela testu inguru hispanoan bildumek bazutela izaera bat, ez? Eta mundu anglosajoian ordean, liburu bakoitza nolabait independenteagoa zela, ez? Bai, beraz, modu batean edo bestean sartzen zara familia batean, ikusten duzu zerenda bat eta zerendatua zira, ez? Eta ikusten duzu zure lehen zeintzuk idatzi zuten hor Pamielan, eta orduan Pamielaren historian sartzen zara, beraz, eta Pamielan argitaratzeak ere ematen dizu ez dakit legitimazio bat, edo erako zerbait, ez? Beraz, ni batzuetan, hori gonbinapena jarso nuelarik, pentsatu nuen nire buruari eskatu diot, nor gombinatuko da, nor izanen da gombinatua festival honetan? Antropologoa, poeta edo artista. Zenta nik nire burua artista bezala ikusten dut. Artista honek ez du artefakt produzitzen. Nire artea, nire liburuan da. Nahi baduzu, beraz, nahi baduzue nire artea deskubritu, irakurtzen alko duzuen nire testuak, zenta esaten dut beti nire artelanak dira ekfraxis prospektibak, oso
bitxia da hitza, ez? Zer da ekfraxis prospektiba da, arte bat, arte lan bat, existitzen ez den, momentukotz existitzen ez den arte lana. Eta hori da, pixka bat, literatura agian, literatura izanen da arte historioaren bilakaera, agian, ekfraxis prospektiba honetan gokatuko da artearen historioa. Urengo uratsa ez da, agian ez da, joan nintzen Arlesen eta hitz egin dut argazkilari biziki ospetsu batekin, eta argazkilari hori ditzen da Serrano, Andres Serrano, eta torturari buruz egin zuen erakusketa bat Lambert Fondazioan. Eta ni nahi nuen diskuritu zenolako maneratan gai hori tratatuko zuen, ez? Andres Serrano, beraz, aratioan nintzen, eta berarekin hitz egin nuen, eta egan dit. Datoren, helduko den hori azken urratsa, artearen azken urratsa izanen da, erailketan. Eta hariturik, erailketa ados, eta gero, Lars von Trier realizadoreak egin zuen pelikula begiratu nuen, The Home That Jacques Built, eta filma honetan hori da. Eskia kontatzen du filmak eskizofreno baten historioa eta zoro honek hiltzen du jendea eta jendea gorpuzkiak bilakatzen dira eskulturaren osagaia. Eta hor da, hor zen, beraz, Andres Serranoren profesia Lars von Trier filman agertzen da. Eta... Danele, zuk beste hildo batetik... Nik esan genaban, Pamelan dagoela publikatutako boskoetan den, orduan zuek ere hor zaudetela ote izan soka batean. Zure Azala Erre azkeneko novelan, protagonista artista da, eta pixka lantzu zenuen baita ere, artista horrek duen harremana, bekekin, diru laguntzak, mundu horrekin, ez? Eta, pixka literaturan ere nolabait hori gertatzen da, ez? Zer nahi zenuen ikertu horren bidez edo... Nik azken baten ezagutzen nuen eremua nolabait erabiltzaile bezala edo literaturaren eremua zen, baina ez nuen literaturari buruz idatzi oso gertu zegoen niretzat, eta gero baita ere, ni Donostian bizi naiz eta bizi naiz egia auzoan eta Bakalaretik oso gertu bizi nintzen garai horretan, eta 2016ko Europako kultur hiriburutza horrekin batera, gauza asko gertatu ziren, gero hildo batzuk finkatu dira eta beste batzuk ez duten beste jarraitu. Baina, nik garai hortan ari nintzen liburua idazten, eta ikertu nahi nituen, sare sozialak aipatu dituzuelen, eta batetik zegoen esplikazio behar hori, alegia zure laginaz aparte laginaren esplikazioa bidali behar izatea, ni epaimai bezala egon naiz horrelako beka batzuetan, eta batzuetan betetzen da, eta beste batzuetan esplikazioa oso ondo dago, oso interesantea da, eta gero iruditzen zaizu lagine igual ez dela guztiz iritsi adirazi nahi duen hori adiraztera. Orduan, batetik bada gauza bat horrek kezkatzen hau, eta gero kezkatzen hau baita ere, zuk aipatu duzu beha, Rupik aurrek lehenengo bere pertsona edo saldu zuela, ez? Eta hori baita ere, hori bilatzen dela pilo bat. Eta nik neuk bizizan nuela idazle bezala askotan edo jendeak zeukala irudi bat nik idatzen nuenari buruz, edo nik pentsatzen nuenari buruz, edo nik nintzenari buruz, gainera ez dena interesantea. Elkarrezketak irakurritu delako, baina ez dute liburua irakurri, ez? Orduan azkenean zuk zure izarte guztiak eta zure orduak hor inbertitu dituzu, baina eta uste dut hori auspotzen dugula, eta iruditzen zidan justo arte bisualek daukatela horren kontrako, eta musikak ere bai, horren kontra egiteko gaitasuna da objektua hor dagoela, eta egia da hezkuntza bat behar duzula objektuak dana dalako orako, baina asko inmediatuagoa da.
eta idazlea ezagutzeko irakurri behar duzu liburua, eta hori da, denbora gehiago. hori da, zabaldu behar duzu, osea, liburuaren objektua hor dago, eta liburu horrekin egin daiteke pieza bat, ez? Erikek aipatu duen bezala, orain Donostian Kursalean Kuboan dago Carmen Calvo artistaren erakusketa bat, eta beste liburu interbanitu batzuk dauzka, eta bat dauka liburu bat ola irekia, eta Barbie panpin bat horri pinita, eta hori objektu bezala, nahi sartu nintzenen objektuak berak erakarri egin ninduen, eta liburu hori izan ziteken liburu denda batean dagoen liburu bat, ez? Orduan, baduka materialidade hori guk ez daukaguna. Bai, horrekin lotuta esan dezagun, festivalarekin lotuta dagoela baita ere erakusketa, eta han ere olako pieza asko daudela, ez? Inoiz ez erreala, beti egiazkoa erakusketan hemen ondoan dagoenan, eta horre ere, adibide asko daudela. Beazuk ere pixka bat, lehen aipatu duzu ja, aurreratu duzu zeo zer, baina ikusten duzu baita ere ez, irudi publikoaren kontu hau artistengan, literaturarengan, nola harreman zerakoan, bai publikoarekin, bai instituzioekin, eta elementu importantea den gaur egun, ez? Bai, beti norberanakoak bere burua saldu behar du, ez? Eta nik agian erreza izan dut, lehiaketekin eta bekekin, eta Euskal Herria zoragarria delako, literatura munduan, baina Londresera joten aizenean eta nire lagunekin hitz egiten dudanean hain da zaila. Nire lagun zoragarri bat argitaratu nahi du eta milaka liburu idatzi ditu, oso idazle ona da eta ezin du. Eta orduan, bere burua saldu behar du, ez? Eta bera exotiko bezala saltzen da. Eta bai, ingelesa naiz, baina baita ere egiptiarra, eta baita ere homosexuala, eta baita ere, orduan, zure burua saldu behar duzu. Eta exotiko bezala saldu, bestela ez dakazu nitx erik. Bai, nitx erik, ez dakazu elmugarik. Eta hori ere ikusten da asko, hori, Instagramen edo, Instagram bada plataforma bat. Eta han, mostratu dezakezu edo erakutsi dezakezu zeure burua, zeure bizitza, zeure arazoak, pertsonalak, eta asko gustatzen zaigu guri, guztioi, besteen bizitzetan sartzea. Eta orduan, besteen bizitza ezagutzen baldin badugu, pertsona ezagutzen baldin badugu, agian bere literaturan interesatzen gara, eta horrek ere saltzen du. Eta azken batean diruak, ez zait, inorri ez zaio dirua gustatzen, baina dirua behar dugu, eta orduan saldu behar dugu geure burua, era batean edo bestean. Bekekin, lehiaketekin, edo sare sozialetan, edo beste modu batean. Zaila da, baina hori da, zakit. Azken batean, idazten duzuna zure literaturaren parte bat da, baina baita ere zure izateko modua edo nola aurkezten duzun zeure burua. Bueno, 5 minutu ditugu eta agian utziko dugu tarte bat, ea norbaitek galerarik duen, galderak, hausnarketak edo dena delakoak egiteko, ez dakit norbait nahi balin badu. Eskua altxa eta uste etor mikrofono bat dagoela. Beldurri gabe. Agian, bai hori, zer esan nahi du idazlea izateak, ez? Beraz, idazten duenak nola inkarnatzen du idazlearen rolak. Beraz, zer da idazleari eskatzen dioguna, ez? Hori da, beraz, publikoaren aurrean hitz egitea, normalean, idazleak idazten dute hor... Bakartasunerako, ez? Beraz, eta mai inguruetan parte hartzea, hori da, eskatzen dioguna, ez? Eta idazten dituen testuak performatzea, eta bisiblea izaitea, eta hauzkotasunaren jariotasuna menperatzea ere, ez? Beraz, idatzi dut, ze izango litzateke idazle mutua? Mutua? Bai. Idazle mutu bat hemen, gombinatua izango balitz, ze nolako mintzaldia egingo luke, ez? Eta gero, bukatzeko... Nik nahi, hori, agian bukatuko dut, hori performantza poetiko batekin, ez? Bonne bali mazu. Ja, ez? Galderarik ez badago? Bueno, bestela, uste ja denbora daukagula, eta sinatu zazpitan sinadurak ditugu, oza, norbeten nahi badu sinatu liburuak eta hiru idazleak egongo dira goian,
Eta besterik gabe... Marrazkiak egiten baita. Marrazkiak ere bai. Eta besterik gabe, txalo bero bat beraiei, eta horren arte, Ez que zagoen borari. Bai, badugu, 5 minuta. 30 segundu, eh? Bale, 30. Bai. Ez, ies egin korika garaia da, baina, ez? Hori da, beraz, non da hori? Hau, pam, non da? Hemen, azkuna. Azkunaren... Dudan aldiro, ametsak nau eramaten. Mugailunen araindiraino atzadidala ematen. Pasatu ditut ordu luzeak eta 100 milaka gau. Hautsi direla ene usteak bideak aragitzen nao. Kaken begisotil mutuek ilargi baten dirdira. Josi didate hatz da mutuek egin dute tira bira. Hori. Eta hor duzue eskultura, beraz. Hor duzue eskultura. Eta hau ez da artea, badakizu ezer gaitik ez dela artea hori. Instituzionalizatua ez baita. Hori da. Bueno, azkuna zentroan gaude, ez? Bai, agian beste likura joan, ez da?